tampoco. Entonces, sí, ¿tú la ves? Sí. Vale. Ah, qué bien. Bueno, Egunon, eskerrik asko al festival por dejarnos estar aquí como siempre. Desde hace 15 años está presente RTV con el premio Las Miradas. Tenemos aquí a parte del jurado, además, que están tanto la consejera de RTV como la propia directora de la película Furia, con la que vamos a estar en esta mesa. Muchas gracias a todos. Y yo me lo he escrito porque me he dedicado toda la vida a la radio y tiendo a la expansión. Entonces, prefiero concretar y dejarles sobre todo la voz a ellas, que tienen cosas muy importantes que contarnos, ¿no? Lo cierto es que, para citar a una clásica... Eta, bueno, gu esker honeko gaude eta unkituta gaude munduko jaialdi honetako batean parte hartu dugulako, asko hazi garelako eta perspektibak handitu egin ditugulako emakumeen ahotsak eta begiradak txertatu ondoren. Eta honek, bueno, berdintasunaren behatokiaren edo aniztasunen behatokiaren ondoan 2018tik aurrera eskertu egiten duen lana. Izan ere, honek Radio Televisión Espainolako gure aniztasun ahotsoiek gehitzen dituzte. Eskerrik asko Amaiari bere konpromisoagatik, bere profesionaltasunagatik. Eskerrik asko Radio Televisión Espainolari ere, eta eskerrik asko batez ere zinemagitzan diharduen lantaldeari, eta eskerrik asko zuen baimenaz gutako bati, Gervasio Iglesiasi. Eta era berean eskerrak eman behar dizkiogu gure behatokiko kide guztiei. Eta baita bertan elkarte ezberdinetako kidei ere, bertan parte hartzen duten ezberdinetako kidei ere. Izan ere, denok gara munduaren erdigune. Eta eskerrik asko gure lankide berriari ere, hemen dago, bertako presidente. Eskerrik asko administrazio kontseiluari ere, beti babestu duelako gure ekimen hau. Eta gainera aurten, Maria Roncesvalles Solana ere gure artean daukagu. Bera da beste begirada bat RTVek ematen duen sariaren EPM-ko kidetako bat. Eta eskerrik asko, era berean, Kontxi Kaskajosari. Berak sustatu du, bultzatu du behatoki hau. Bera da bertako arima. Eta era berean ezinbesteko zubi izan da zinemagintzarekin. Ezagutzen duen eremua da, eta bere begirada feminista eta profesionalari esker sakonago aditzen eta edatzen duelako. Eskerrik asko Kontxi, zure eskuzabaltasunagatik, zure argitasunagatik, izan ere zurekin autokonprentzientzareko ez dago biderik, biktimizaziorik ez, beraz. Eskerrik asko denoi, mundua zabalagoa egitagatik, duinagoa, biziagoa, eta ideia asko datu ditugu, eta badakigu euri jasa atzoko txaparroi ere jaso dugula ideiei dagokionez, eta mai hau sortza erabaki dugu. Zinemagintzan emakumeek ez dugulako hainbat mai osatu, eta gaur egunean ere halaxe da. Eta batez ere badakigu oso estimulagarria izango dela gaurko jarduna, elkarrizketa honekin jarraitzeko, elkarrizketak ez duelako etenik behar. Eta hemen, begirada guztiak dira garrantzitsuak, baina baita ibilbideak, orain arte egindako ibilbideak ere. Eta garrantzitsua da, era berean emakumeen kontrako indarkeria sexual hori agertzea. Oso gutxitan kontatu delako hau bere begietatik. Madame Bovary Flaubert balitz, eta, Flaubertek ere agertzen duen bezala 1962an Bulgariatik, gero ere Promesas del Esten agertzen da, eta haietan emakumeak beti ikusle izan gara, ez narratzaile, ez protagonista, ez gara gu izan diskurtsoaren errelatoaren protagonista. Ekoizpenean dauden emakumeak ere kontuan hartu behar dira. Hauek dira Arkimedesen puntu garrantzitsua proiektu hauek ateratzeko, eta aurten zorioneko gara. Izan ere film bat izan dugu hemen, eta bertako gidoilaria eta zuzendaria hemen daude. Eta kalitatea hemen daude, eta azkenean nahi dugu publikori heldutzat hartu. Filma zaila da, errealitatea konplexua delako, eta ez da erraza narratzeko, baina hain erraz ulertu eta sentitzen da Furian
zuzendaritza, gidoia, produkzioa, argia, kamera, bueno, diseinua dena, atzo ikusi dugu, Beatrizek eta biok, bueno, zer falta da hemen, dena zoragarri eginda dago. Gisa honetako produkzioak adibide bikainak dira, haiek erakusten dute zen garrantzitsua den indarkeria sexuala eta euren ondorioak zineman agertzea, eta beraz, hoiek guztiak, bai etikotasunetik, bai estetikotasunetik guztia, izan ere, haiek hausten baldin badute dituzte estereotipo hoiek guztiak gure ikusentzunezkoen kulturatik. Pentsatzen dut denek furia ikusi duzuela. Eta ikusi baduzue, bueno, nahikoa da, badakigu gauza garrantzitsuak daudela egiteko, baino hau hoietako bata. Aurkeztu egingo dizkizuet ondorengoak, Jema Blasko da Furiako gidoia, Jema, ondo esan dut, bai, zuzendaria eta gidoilaria, zuzendaria da, zinemagintzan, eta Formas de Jugar, gixako film laburrak saria, jaso zuen Noves Vision saria, Sitgeseko 2015ko zinemalian, Jauria ere bai, Malagako jaialdian estrenatu zen 2018an, hor Andaluzian ikusi zintugun, eta El Zoo film luze 2018an. Periferia aipatu dut lehen, eta Maria Solanak badauka bere bulegoa Iruñan. Eta nik nirean Sevillan daukat. Eta, bueno, bertako elkarte ezberdinetakoek ere oso ongi dakit. Gu oso periferikoak gara, bokazio periferikoa dugu erabat, eta saiatzen gara, bueno, eulien pare, kaleidoskopio moduko ikuspegi bat izatea. Bueno, Jemak Furia aurkeztu du, eta bertan indarkeria sexuala eta honen ondoriak aztertzen ditu protagonistaren bizitza. Mireia Grael daukat hemen, bertako produktorea da, zinemagintzako produktorea, Ringo Mediako kofundatzailea, La Novia parte hartu zuen 2018an, eta beraien 1993, 2017an aurkeztu zen, eta Mireia oraintxe aipatzen ari ginen, bueno, beren berezitasunak kontatzen dituzten horiek eta no, 93 horretan ere akondroplastia duen pertsona bat, barkatu gezki pronuntziatu dut hasiera, baina hori eskotan gertatzen zait. Eta hor pertsonaia bat, bueno, emakumea da, eta bueno, familiako izeba lanak egiten ditu. Ez du besterik egiten eta nire gisa. Bueno, nik behar bada, zentimetro gutxi batzuk aterako dizkiot, baina bere ere, bueno, txikitxoa da altueraz. Eta, bueno, naturaltasunez ikusten dugu, ez dugu nazioarteko unibertsitate promotorea handietaren jo behar. Guri, bueno, 93an ikusi genuen horrekin, elementu bat gehiago gehitu zen, eta hori izan zen zuen arrakastako bat, hau da, bueno, altuera txikia duen pertsona horrek errol arrunt bat, oiko arrunt bat daukat, pero 93 nominazioa jaso zuen, goian zuzendaritza eta gidoi honenara, eta era beran Matriak isako proiektuetan, eta Diari de la Nueva Sextorsión 2024an, La Edad Inminente 2024an ere, Filmei Pasaros Volando, Filme Pajaros Volando, hau da, egan txoriak grabatu ditu, eta La Furia 2025an, hori da bere ibilbidea. Eta ezkerretan Beatriz Aparicio daukagu, RTVko berdintasun behatokiko presidentea, eta berak darama behatoki, berdintasun behatokia, 2022tik abiatuta. Eta bertan berdintasun arloko konpromiso guztiak betetzen ditu Radio Televisión Española. Eta horrez gain, eta egiten duen lan guztiaz gain, guk lankidetzan behar dugu RTV-erekin, baina Beatrizera berean doktora dutza egiten ari da genero eta ikasketa feministetan, Zaragozako Unibertsitatean, eta bere ikerketa hori zinemak indarkeria sexualak duen adirazga, eta batez ere hori agertzen du, eta barkatu, baina estreinaldian korrika joan ginen nola kontatzen duten hori guztia ikustera. Orain ahotsa emango diet, eurek dira hemen protagonistak, eta gaur arratsaldean 4etan lan mahai bat egingo dugu, baina harro gaude hemen esateaz zuek guztiak gabe ez ginela gai izango lortu duguna lortzeko. Horregatik diot, Gervasio bera gutako bat dela.
berdintasun behatokiak batzordean parte hartuko du, ebaluazio batzordean, eta bertan erabakitzen dira zein film, zein proiektu finantzatuko dituen Radio Televisión Espainolak, eta hori ez du behatoki gisa bakarrik egingo, lege esparru baten barruan egingo du non referentzia esplizitua egiten zaion azken genero indarkeriaren kontrako azken marko horretan. Gainera badakigu oso ongi zertaz dihardugun. Ez gara lore ontzi utxaka. Bueno, si os parece, podemos empezar. ¿Por qué Zergatik? Bueno, nik badakit, historia personal bat kontatu nahi zenuela. Baina, dagoeneko urtebete darama zuen ikusita, furia gisako filma hautatzeaz gain, zer beste ekarpen? Zer ekarpen egiten dizu filma honek? Bueno, gogorra hasi gara. Gauza asko eman digu. Maila pertsonalean batez ere, noski profesionalki ate asko zabaldu dizkigu, baina batetik aukera eman digu zinema erabiltzeko katarsis eta kate gisa gauzak adierazteko, eta antzerkiak ere aukera hori eman izan du. Nik egia da, filma ez duela terapiatzat hartu, nire terapia propio bat daukat, baina iruditzen zait zineman gauza asko adieraz daitezkeela, artistikoki, eta beraz aukera hori izan dugun. Era berean, emakume askorekin elkartu naiz, historio asko kontatu dizkidate, sare bat sortu dugu, eta egia da, asko gara, hau ez da sorpresa. Baina, behingoan, aurrez aurre elkartzea, eta kolokio eta elkarrizketetan parte hartzea bikaina iruditu zait. Gaur spoilerrak egin ditzakegu Mireia, bai? Ez dut film osoa esango, baina mendekuaz ari garela, eta horretaz hitz egiten du filmak, iruditzen zait, emakume askok eskertu egin dutela auto hartan, bada esaldi bat, emakume batek esan zidan, auto horretan su hartzen dute gure bortxatzaile guztiak, eta hori nik jaso dudan itzulera bat da. Entzuten didazue? Ez da entzuten, bali, mikrofon erabiliko dut orduan. Urte honen ondoren berdin egingo zenuke? Bai, xaloik litzaketeke esatea, bai, berdin egingo nuke, ez, noski, gauzak aldatuko nituzke. Baina, zuzendaritza erabakiak dira batez ere, edo zerbait fintzeari aldera, edo buelta bat ematari, baina iruditzen zaita gai guztietan gertatzen zaidala, ez bakarrik honetan. Iruditzen zaita honek prozesua ondo azpimarratu duela, eta indarkeria sexuala nola adierazten den oso ondo agertzen dela. Lehen, zalantzak sortzen ziren gaiak ikusi dugu, eta hori ikusi dugu horrek, jendeak ulertu du filma, eta ondo atera dela iruditzen zait. Atzera begiranik gauza batzuk aldatuko nituzke, bai. Urte terdi igaro da filmaketatik, eta zu zeure aldatu zara, ikasi duzu, beste lankide batzuekin elkartu zara, eta honek gehitu egiten du, baina atzera begiratzen dudanean, eta lehen dosierrak, lehen elkarrizketak ikusten ditudanean azkenean, hor batako esentzia bat, hor bere horretan geratzen dena, eta hor dago esentzia. Hasieran filmak beste izenburu batzuen, Angela. Bai, argi geneukan Angela Cervantes izango zela eta hortik abiatu ginelako. Baina txosten hori, 2019ko dosierra ikusten dugunean, ikusten dugu elementuak berdin gaudela, narratiba, oinarrezkoa, oinazea, nazka, hori guztia hor dago, gero, gozatxoak aldatu daitezke. Baina oinarrian beti izan da hau gure proiektua. Eta, ikusten duzuenean, Felisa Brosok ere izenburu bereko seria daukala, bagenekien, bazet horrela, bagenekien. Kuriositatez hartu genuen. Hitz egin duzu Felisekin? Ez, nik ez dut ezagutzen, ez. Felix, nire belaunaldiaren zata, Perdona Bonita egin duena, Perdona Bonitak Movidako historio bikain bat kontatzen du. Eta, ez dago batere manipulatua, eta ez da hain ideologizatua, eta beraz ondo lotuta dago, baina ni hain inpaktatuta geratu nintzen zuen filmarekin, eta zer gertatuko da beste proiektu horrekin.
bai, iaz iragarri zuten, bai, Ana Torrenta gertzen zen, La Furien ere gertzen da, pertsonaia eta aktorerik bikainena izan daiteke gainera. Mendekua aukeratu duzue, zuk, Beatriz, zure tesiaren helburutza daukazu Mendekua eta Furiaren kasuan, Mendekuak emakumezko protagonista bat dauka. Eta hemen kontuan hartu nahi genuen gauzen artean, ikusi dugu hitzaldi, berdintasunen kontrako edo diskurtso reakzionari batzuen aurrean, emakumeen kontrako indarkeria erabiltzen da talde etnikoak estigmatizatzeko, talde erlijiosoak estigmatizatzeko, eta abar, eta bortxaketa eta indarkeria sexuala erabiltzen da gizonezkoen kontrako zerbait balitz bezala. Sei esan gizan, gertatzen da, eta hor ikusi genuen, horrelakoak ere badirela. Eta ikusten ari gara orain, muturreko eskuineko alderdiek, Voxek esaten duenak, los moros vienen a violar a nuestras mujeres, hau da, moroak gure emakumeak bortxatzera datoz, diotenean esaldi horrek, berak, kontuan hartu behar dugu, indarkeria hitz egin behar dela, emakumeen kontrako indarkeria hitz egin behar da, ezinbestekoa da. Eta gainera, zuzenean, erabilera manipulatu hori ere landu behar da. Batez ere, estigmatizatzeko taldeei erreferentzia egiten bai, eta haiek hitz egin behar dute, emakumeen kontrako indarkeriaz, eta Mendekutik haratago, Mendekua ere bikaina, gai bikaina iruditzen zait, baina hor bortxaketa eta ondo, gerturatu mikrofonoa oso ongi. Iruditzen zait bertan dauden estereotipo guztiak, estereotipo sexista guztiak agertu dira, gainera topatzen ditugun bulo guztiak ere nabarmen geratzen dira, non badirudi hor erasotzaileak gauez erasotzen gaituela kale ilun batean. Iruditzen zait, diskurtso horiek, guk egiten dugunaren kontrakoak diren horiek, oso bat begiratu egiten dugu. Esate baterako, mai inguru honen titulua jartzerakoan ere pentsatu genuen erreparazio horretaz hitz egin behar dela, eta emakumeek eurek hartu behar dutela hitza misoginoa izan den zinemagintza horri aurre egiteko, beti gizonezkoek zuzendutako zinemagintza horri aurre egiteko. Eta urteak daramatzat zuena gisako proiektu baten bila, eta azken urteetan 30 baino gutxiago topatu ditut Mendekuari eta indarkeriari lotuta 30 baino gutxiago mendu osoan, eta zer ekartzen du begirada honek? Begirada berri honekin, azkenean diskurtso guzti horiek landu ditzakegu, hau da horrezkoa dena eta desorea dena landu dezakegu, aipatuz, emakumeren kontrako zerbait dela, eta ez norbaiten jabegotzaren kontrako erasotzat. Eta hor ikusten ari gara, hainbat diskurtso, mahai gainean jartzen ari garela, oso onuragarrak izan daitezkenak gizartearentzat. Eta Mendekuaren kasua, hori ere bitxia da, izan ere Mendekua erabili da emakumea mustrotzat jotzeko. Eta badago Monster izeneko film hori, ez? Charlize Theronek protagonizatua eta indarkeria hitz egiten duena, eta Mendekuaz. Eta badirudi, kasu honetan mustroagoa da emakume bat Mendeku hartzean, bortxakeri sexual hori jasotzea. Baino, ez da, eta zuek narratiba hori aldatu egin duzu, eta fokoa orain jarri behar den lekuan jartza lortu duzu zuen proiektuarekin, bai. Bai, ez dakit zer ekarpen egin dezakedan hau guztia entzun ondoren, baina egia da, zuk meloi asko zabaldu dituzu. Eta nik hasieratik planteatu nuen, desmuntatu egin behar genituela mito horiek. Aipatu duzu, kale itxu batean gertatzen den bortxaketa hori. Eta, testu inguru bat ematearren. Nik nire proiektua, prozesua abiarazi nuen nik 18 urtetan jasotako indarkeria, bortxakeria bat. Eta nire kasua erabat ezberdina izan zen, beste film baterako emango luke. Nire benetako kasu honetan, ez ezagun bat izan zen kalean,
gertatu zen, eta kartzelan amatu zuen, hor prozesu judiziala zabaldu zen, denuntzia bat, eta proiektu honekin ez dauka zer ikusirik, eta nik erabaki aktibo bat hartu nuen, hasieratik esan du, nire historiatik urrundu egin nahi dut, historia berri bat sortu nahi dut, baina historia honetan bai kontatu nahi dut senditu dana, ez prozesua, ez epaiketa, hori ez zen interesatzen, nik emozioetan jardu nahi nuen, eta prozesu traumatiko horretan zentratu nahi nuen, hori filmetan ez dut asko ikusi iruditzen zait, eta gero nahi baduzu landuko dugu hau, filmetan indarkeria agertzen da, errepresentatzen da, eta hor galdera asko egin nizkion nire buruari, eta erabaki asko hartu behar izan dituen, nire ustez etikoki eta politikoki hartu ditudanak, eta beste alderdi bat ere badago. Non ez nuen ikusten filmik, nik segurunik zuek eta zuk baino film gutxiago ikusi ditut, eta ez dut munduko zinemagita guztia landu, eta egongo da filmik hau adierazi duenik, baina nik ez dut topatu, eta ez dut prozesu traumatiko horren adierazpenik ikusi, hain sakon, hain iluna dena, eta prozesu traumatiko horretan nengoen justu zinemagintza ikasten hasi nintzenean, hau da, erasoalditik 2 hilabetera hasi nintzen ikasten, eta hor hasi nintzen jada idazten, erasotik 3 hilabetera, nik ja banekien film hau egingo nuela. Ez nuen forma ikusten oraindik, baina adierazi egin nahi nuen, zer sentitzen nuen. Eta beraz hor, erreparazioaz hitz egin daiteke, hala eta guztiz ere filma ez da iristen, erreparazioaz eta prozesua gainditzeaz. Ez du esan ez denik gertatuko, baina nik hor foko hor jarri nuen. Eta erabaki horiek hasieratik hartu nituen. Erabaki nuen urruntzea nire historietik, eta ez bakarrik nire burua babesteko, edo ez mintzeko, izan ere, prozesua bera oso, atsegina erraza izan da, ez da mingarria izan inondik ere. Baina erabakiak ikuspuntu objektibo batetik hartu nahi nituen. Eta iruditzen zait garrantzitsua dela. Izan ere nik nire historia kontatu behar nuen, baina nik eta gidoigileak erabilgarri ere izan nahi genuen, eta hor ikerketak egin genituen, eta biktimaren arreta zerbitzuekin lan egin nuen, esan ziguten bortxak eta gehienak eremu ezagunetan gertatzen direla, eta ez dela salaketarik jartzen haietan. Eta esan nuen, jar dezagun, hau, filmean, adieraz dezagun, hau. Ikerketa lan bat egin zenuten aurretik, gidoia egin aurretik, hau da, datu bilketa bat egin genuen, zenuten barkatu. Ez nuke esango ikerketa lana bere horretan egin genuenik, akademian horrela esaten da, baina segurenik dokumentazio lana egin zenuten. Bai, asko lan egiten dute ikerketa horretan eta beti datorrendo. Bai, baina ez genuen denbora mugatu bat eduki landalanerako, ikerketa lanerako, ez guk, hor agertzen joan ziren datuak agertu genituen, baina hori datu horiek bai kontuan hartu genituen, ezaguna zen lekua eta salaketatik eza. Eta hor, komisaldegi batera ere, iritsi ginen, hor egon izan da, beste erasorik salaketa izan duenek, baina bere hartutako erabakia izan zen. Mireiari begiratzen diozu ekoizpena produkzioare garrantzitsua delako. Zer ekarpen egin dizu bere laguntzak produzio honetan, eta zer sentitzen da, zer sentitzen ekoizle batek esaten dutenen, mendekuari eta bortxaketari buruzko film batekin atorkizu entzutean. Bai, nahi duzun bezala gorritu egin da. Hain zuzen ere, atzo edo eta, eren egun aipatu genuen, eta justo orentxe ere gai hori landu dugu. Asko hitz egiten dugu filmez, emakumeek zuzendutako filmez, emakumeek idatzi eta montatu dituzten filmez, baina garrantzitsua da ekoizpen lana ere, eta hor hasi berriak diren zuzendarien lana, beste duten produktore horien lana ezinbestekoa da, eta haien begirada ere, gutxienez, feminista izan behar da. Eta hori ikusi egiten da gero emaitzan filmen, eta nik benetan oso babestuta ikusi dut nire burua, babestuta sentitu naiz. Badakigu hau ez da berelako arrakastako kasu bat, badakigu filma aurkezten den lehen aldian telebistetan ezezkoa jaso dugu.
edo funtsetan, baina gero ikusi iritsia momentuan non kalitate artistikoa bera eta proposamena hain sendoa ziren, non zaila zen zezkoa ematea. Gainera, bueno, kasu honetan bezalaxe hasieran filmak eta gero Televisión Española sartu ziren eta ja eragile horiek gurean dauzkagula beste begirada batzuk gerturatu zitzaizkigun eta gero gainera Maiteren laguntza guri egokitu zitzaigun. Eta gero Gervasiok ere ikusi zuenean, etzekin ezer filmaz, baina harrituta geratu zen. Bai, gainera zure moduan, ekoizpenaren mundutik zetorren, eta oraindik ere, gaineko hautsak entzen ari zen, bai. Eta lehen babes hori da, garrantzitsuenetako bat da. Lehen babesa, eta, azkena ere bai, eta gero ia sartu ziren TV3, Jakon TV, eta bar, eta hor pixkanaka atera ziren gainerakoak. Eta nork erabaki zuen lantaldearen zatirik handiena emakumezkoa izatea. Nik uste dut ados geundela horretan. Gidoigileak emakumea izan behar argi genuen, eta argazki zuzendariak ere bai, hori argi geneukan. Arte zuzendaria ere bai, eta hori bilatu egin genuen pixka bat, bai. Baina niri oreka izatea gustatzen zait. Eta geneuzkan gizonezkoak oso sentiberaz ziren horrekiko, eta, Karraskurt, esate baterako, zoragarria da. Munduko pertsonarik errespetuzkoena izan daiteke, eta, atseginenetako bat ere bai. Emakumeekin erabili den argumentu erabili duzu. Hau da, beti esaten da, emakumea da, baina kalitate honekoa da, hori esan nahi dugu, ezta? Emakumeoko, baina kasu honetan, gizonak agertu behar izan ditu kalitatea, eta sentikortasuna iruditzen zait, hori iraultza batela. Bai, beti esaten da, emakumeen megiradaz, emakumea berezki feminista izan beharko balu bezala, eta, gizonezkoek ere landu dezakete, eta izan dezaketen gauza bata. Bai, baina energia kontua ere bada. Izan ere guri, departamentu buruoi gustatu, izan zaigu denak elkarrizketatza, haiekin hitz egitea, eta beti ikusten dugu energia bera partekatzen den, elkarru ulertuko ote duten izan ere, tentsio handiko momentuak izaten dira, eta azkenean lantaldeak egiten du filmaketatan filma, eta denok eroso egon behar dugu horretan. Eta beraz, lantaldearen kastina garrantzitsua da. Bai, eta denbora eta energia asko eskaintzen diogu lantaldea hautatzeari. Ohikoa dena baino gehiago, pertsona baino gehiago aztertzen ditugu, eta gero nor gara gu, ez esateko norbait, mingarri izan daiteke, bai, hori da zuzentzea, bai. Ulertzen diazu, ez da? Nik film bat egin nahi dut. Eta hau industria bada. Orduan erabaki behar duzu, norbaiti lan hori emango diozun, ala ez, eta hor gauza komplikatu egiten dira, dana ez da zuzendaritzara matea. Baina interesgarria izan zen, denbora asko eman genuen horretan, alegia elkarrizketak egitea, talde egokia lortzea, sortzea, eta bar. Ze ezin da superkrak bat etorri, eta gero ikustea gauzak ez direla behar bestela bideratzen, ez gara eroso ongo, berdin zaigun orden. Nik uste dute zinemaldiaren eta jardunaldi honen indargune eta elkartekin lan egitea, kolektibotik. Behar bada, kolektiboa defendatzea feminista da, bere horretan patriarkatuaren aurkakoa. Alegia, mundua antolatu aukitzeko modu batekin haustea da, erabakimen, kontrol eta organuekin haustea. Zenbatraino uste duzue kolektiboak garrantzitsua izaten jarraitzen duela? Ze elkarteak izaten dira, tratu txarra jaso dituzten emakumeen lehen ihesbidea. Ez da kapritxo bat, ultra eskuina administrazio iristen denean txiringituak deritzon hoiek ondatzea, ze elkarteek emakumea bereien etxetik ateratzen dituzte. Uste duzue, kontzientzia hori egon badagoela, alegia, emakumeak bere burua egitea posible izatea, badakigula hori beldurra dela, ez dut ulertu, ez dut ondo ulertu bukaera.
Alegia, kolektiboa ezinbestekoa da lortzen ari garen horretan. Paradigma sortzen baititu, ez? Ikus-entzunezko munduaz ari gara, zinemaren munduaz narrazioak kontatzen ditu, mundu asmatu egiten du, irudikatu egiten du. Beraz, zuk uste duzu emakumeok argi daukagula, kolektibotik lortuko ditugula gauzak eta ez zen norbanakotik? Bai, bi adar daude hemen. Zein da zuen eskarmentua arlo horretan? Bueno, lan hau kolektiboa da. Nire bizitza osoa da kolektiboa, nire naiz norbanako moduan bizi, dana kolektiboan egiten dut, gizakia soziala da. Dena egiten du taldean, beraz norbanakoak bere horretan ez du funtzionatuko, ez da operatiboa, eta hori filmera eramaten baldin badugu, nik ikusten dute zinema sorkuntza kolektibo bat dela, eta Donas Visualsen dago, Proan, ekoizpenen elkartean, Espainian, Katalunian eta bar. Hoietan guztietan honi, eta hoiek hor biltzen garen guztiok helburu batzu ditugu, eta bueno, behar bada ez dauzkagu iritzi berak, baina horretaz hitz egingo dugu, eta aurrera egingo dugu, eztabaida horretatik, ezta? Norabait helduko gara. Eta egia esan denok ez daukagu beti berdin pentsatu behar, errespetua dagoen bitartean, baina filmerak harrita, taldeaz hitz egiten dugunean, bueno, nik zalantzak izaten ditu, nik ez dakitena, Jemak ere zalantzak izaten ditu, beraz, talde bat behar duzu, lantalde bat behar duzu, argi daukana hori ere, ez dezatela espero, zuzendari edo ekoizle gisa, iritsiko denik eta esango du nik, hau horrela egingo da, nik horrela dio dalako, ez hori oso argi daukago, hori lan egiteko modu berri bada, lidergoari dagokienez, eta lantaldeek hori ere ikasi behar dute, eta ulertu behar dute, eta baliteke taldean norbaitek hori ez ulertzea eta beste zerbait exigitzea. Alegia posizio asko argiago bat, ez da gure kasua, Baina nik hori, bueno, horri asko errebaratzen nion. Baina zuzendaritzan, edo zuzentzari dagokienez horregoak hor daude. Barkatu lehen, hola blokeatuta gelditu naiz baina. Ez, uste dute gizarteari buruz galdetzen nahi zinela, baina ez. Bueno. Niretzat ezinbestekoa izan da prestakuntza eta kanpotik Donas Visualen egotea eta ziman ere bai, elkarte horietako kide izatea ezinbestekoa izan da, erreferenteak izatea, laguntzeko programatan sartzea, prestakuntza ikusentzunezkoetan, indarkerian, arlo ezberdinetan. Eta gero, bueno, bidea urratu duten beste zuzendari emakumeak izatea, ez? Ni zinema ikasten hasi nintzenetik. Eskolan sartu nintzenetik, Lafuri egin arte, bidean, emakume zuzendari askoren ibilbidea altxa da, eraiki da. Erreferente izan ditut, ez soilik lan egiteko duten modua gustatzen zaidalako. Baita ere, islatuta sentitu zaitezkelako. Lan egiteko modu horretan. Baita ekoizpen ereduetan ere, oso gertu dauzkatzu, eta ziurrenik ezuk egin beharko duzun bezala lan egitute haiek ere, behar badu dela 40 urte, ekoizpenaren arloa oso ezberdina zen, eta orduan, bueno, referente izango ditut, baina ez hainbeste gehiago gertuagoko horiek ez da, eta hori ere kolektiboa da. Eta zinematografia autonomiko bat sortzea ere kolektiboa da. Eta lan egiterakoan, lantaldean lan egiterakoan, horrelako film batean, batipat, non apostua oso argia zen, ez? Kontatzen ari ginen horren inguruan, denok argi eduki behar genuen, hori ere kolektiboa da, denon artean egin behar genuen zerbait zen. Argi dago zinema berez dela talde lana, baina batzuetan horizontalean gehiago gertatzen da, beste batzuetan ez hainbeste. Erabaki etikoak eta estetikoak ere argi zeuden indarkeria sexuala erakusteko. 10 minutuko erasoa daukalako famatu egin den
film hori dago, eta Lafurian ez da ikusten entzun egiten da. Bai, gidoitik bertatik argi zegoen erabaki hori. Bai, ispilu batetik ikusten zen emakumearen begia gizonak aldo egin zenuen, baina azkenean dena beltzean geratu zen. Eta politikotik hartutako erabaki bat izan zen. Hor gauza asko elkartzen ziren. Nik sena hor nuen, nik bortxaketaren sekuentzia filmean egotea nahi nuen. Elipsia alde batera utzi nahi genuen, baina argi dago irudiek eragiten badizute, iruditeri bat sortzen zaizula eta oroitzapen traumatiko bat geratzen zaizula. Aldiz, soinua ez da begian geratzen, eta orduan, Lafurian agertzen den bezala, hori ez da geratuko. Hori arrazoietako bat besterik ez da, baina nik nuen oroitzapen traumatiko bat sortu nahi ikuslearengan, ez? Uste dut hori garrantzitsua zela. Ze niri irudia bai etortzen zait irreversibleko estena hori. 17 urterekin ikusi nuen eta pentsatu nuen, ze pelikula puska eta... Gero berriz ikusi nunean, besatu nuen, ez dizut erosiko, bai. Nik uste dute denoi gertatu zaigula, ez 2 aldiz irreversible ikusi ondoren. Ez dizut erosiko hor diozun hori. Ez zait bat ere gustatu. Ez zait bat ere gustatzen beste filmei buruz gaizkitze egitea, baina uste dut hau garrantzitsua dela. Gaspar Noel asko gustatzen zait, estiloaren ikuspegitik, zinemagile aldetik, baina uste dut hor badela zerbait etikoa ez dena, eta beste film askotan ere bai. Baina kasu horretan minutu asko irauten ditu, ez dena horrek. Nik elipsirik ere nuen, sekuentzia horregotean nahi nuen, baina beldurra ematen zidan. Erantzukizunezko modu batean lortu behar nuen. Bai, biktimek ere ikus dezaten, ez? Ze bestela birbiktimizazio bat egongo da. Bai, baina ez duzu diskutatu nahi ere. Bai, meloi handi bat zabaldu zen hor. Sekuentzia egotean nahi nuen. Baina filmaren ikuspegia oso jakina da, oso nabarmena da, edo horretan saiatu naiz behintzat. Ze trampa iruditzen zitzaidan ikuslea ez egotea, ez hain garrantzitsua zenean emakumearentzat. Azala ukitzen ari zera etengabe. Baina nola egin hori? Espektakuluan, zirkuan ez erortzeko, oroitzapen traumatikoan ez erortzeko, aktoreek trauma horiek ez bizitzeko, naiz eta lasai egon, badagoelako intimitatea mantenduko duen edo gordeko duen zerbait. Errespetuz jokatu nahi nuen biktimekin, filma ikusteko gai izan zaitezen. Orduan, soinua oso tresna indartsua da, eta orduan horretara iritsi ginen, ilun egon behar zuen, soinu egon behar zuen, eta zu ikusle moduan hor zaude, baina bera bezala ere bazaude, ez duzu ikusi nor den, ez? Beltzera doa, eta hor, oroitzapen bat geratzen da, baina horpegi ez duzu ikusi orduan, bai lagun izan zara bide horretan. Hau enun hain argi euki hasieratik, baina badago beste zerbait, oso argi daukadana orain. Ikusle moduan, ez duzu ezer ikusi, baina emakume hori sinetxe egiten duzu. Hor ez da zalantzari sortzen, hori oso garrantzitsua zen. Eta, proposamen horri eutxe egin genion. Bai, sinesgarritasuna dago hor, ez da? Hortik abiatzen da. Ez dakite zergatietakoren bat ahaztu ote zaidan, baina nik uste dute sekuentzi hori berdin dela deserosoa. Eta ziur nago, batzuek gaizki pasatuko zutela sekuentzia hori ikusi bitartean, baina uste dut eta emakume askok estimatu egin digute, eskerrak eman dizkigute, sekuentzia hori horrela filmatzeagatik, erabaki ona izan zela. Mendekuaz ere galdetu nahi nizun, ze hor ere erabaki politiko bat dago, ez da? Alegia, nahi neba izatea salaketa hori egiten duena, ez? Eta mendekua indarkeriazkoa izatea. Ella sablan filma dukagoan, hor behar bat ez dago mendeku bat, baina ondorio bat bai ikusten da, non erabaki kolektibo bat hartzen den, patriarkatua eta bortxaketaren kultura horri aurre egiteko, baina kasu honetan bai zu ematen zaio, ez?
Tres hijos de guión ahora. Pero esto, volviendo a lo que hablábamos antes de Esandakoari. película, en un bar tomando un café, bueno, una cerveza. Bueno, filmaz izan genuen lehenbiziko aldian, kafe bat hartzen ginela, hobeto esan da zerbeza bat. Hori zen asmoa. Bortxatzen duten emakume bat, anaiari esaten dio, eta, bueno, benetako amorrua etortzen zaio, eta azkenean, bortxatzaileak akabatu egingo du. 2018tik ona, hil zitekeen modu ezberdinetan. Horrekin jokatu dugu azken unean, baina halako batean esan nun, begira, oso argi daukat, etorri zait, ideia bat, eta argi daukat. Prometeo hor daukagu, ze asuarekin 3000 urte daramatzagu, bai, sua mitologikoa da, ez da? Bueno, barre egiten dut, baina hemen erabaki batzuk daude buelta asko eman dizkiogunak, ez dut banalizatu nahi. Baina nik oso argi neukan, mendekua egotea, baina enuen emakumeak mendeku hartzerik nahi. Baina saiatu nahi nun, adierazten, emakumeak mendeku ezartzea erabakitzen duela, ez gai ez dalako. Baina hala ere fantasia hori izatea. Alegia, unibertsu horretara hurbildu zaitezke, eta gero, mendeku ezartzea erabakitzea. Ni egiten saiatu naizen horretaz ari naiz. Azkenean, indarkeriari buruzko hausnarketa bat dago filmean. Gemma Blasco naizen aldetik, uste dut, indarkeria gehiago hartzen duela, baina tentagarria da zinemara eramatea, ze kanal bat da gauza asko adieraztea. Hau ez da batera akademikoa, baina niretzat oso garrantzitsua zen, motor garrantzitsua, nire bortxatzailea fikzioan akabatu ala izatea, hori oso erreparatzailea zen. Jakina, nien nago ados beste inor akabatzearekin errealitatean, baina bai, filmeko pertsonaiak hori adierazten du baita ere, ez indarkeriak gehiago ekartzen duela, eta ikusi gaurko panorama, ez da, Palestinakin gaude, bide batez. Biktimismoak zer ekar dezaken, ez da? Niretzat zaila zirudien indarkerien aurreko erreakzio hori oso zaila iruditzen zitzaidan, baina baita bortxatzaileren profila ere ze tentagarria den monstro bihurtzea, baina ez dela bat ere eraginkorra. Ze indarkeria ez dago pertsona arruntetatik urrun, gutako edozein izan gitezke kanaila hutsak. Hori hitzapenak etortzen zaizkit, eta alegia, profila ez da izan kabroi hutsa. Erabaki batzuk etorri zaizkit prozesuaz, uste dut hori konpartitu behar dugula gaur. Une jakin batean, eskua juntzitzaigun gidoiarekin, eta uste dut pare bat sekuentzia gehiago jarri genituen, baina erabaki genuen guk ez genuen pertsonaia bat izatea nahi filmen, ez diogu garrantzi hori eman nahi. Emakumea zen protagonista. Mikroa mesedez. Mikroa ez badu erabiltzen ez daitzen. Bai, fokuan jarri behar da, bai. Bai, erabaki hori horrela hartu zen, esan genuen hau ez da pertsonaia bat, izena jarri behar diogu, baina ez da pertsonaia bat, filma ez da berari buruzkoa, ez da garrantzitsua, pertsona egisa, eta gero filmaren amaieran, uste nahiko bitxia dela, ez dut esaten irakurketa ezberdinak daudenik interpretazioari dagokionez, baina, filmek zeharkatu egiten gaituzten bakoitzaren izaeraren arabera. Badira emakumeak esan didatena
ikaragarri gustatzen zaite akabatzea hori nahi nun, eta beste batzuk, ez dute gustatu, historioa ebatzi dio, ez zuen berak hartu behar erabaki hori eta bar. Eta beste batzuentzat oso garrantzitsua da nire galdetzea azkenean hiltzen den, beste batzuei berdin zaie. Uste dute hori interesgarria dela. Nik elkarrizketetan edo mainguruetan edo kolokioetan espero nuen jendeak galdetzea. Edo hobeto esan da, beraien historia kontatuko zizkiatenak, baina aurkitu ditudanak dira amak. Biktimen amak, eta uste dut ikuspegia oso ezberdina dela baita ere. Kasu errealak daude, Espainian, ama batek, baina pentsatu zenun inoiz aizpa bat hartzea? Bai, ideia horregontzen, baina azkar alde egin zuen. Ze azkenean, honek guztiak zentzu bat daukan niretzat ere. Filma sartzen da generoaren eraikuntzan. Noren eskuetan dagoen indarkeria, simplista irudituko zaizue behar bada, gizonak eta emakumeak hartzen ditugulako aintzat. Baina gizonetik datorren indarkeria hori hor dago, ez? Anaia zanez edo neba zaienez, arreba babestu behar duzu, eta uste dut hori badagoela filmean. Eta nik uste dut neronen energia edo maskulinoarei lotuago dagoen alde horri, anaiaren edo nebaren pertsonaian dago. Zure alfa zatia, esan nahi duzu, bai, beldurra ematen egite, hitz egokia ez erabiltzea. Gauza asko berri datzi behar ditugu. Alderdi oso primitiboa da. Adibidez, festan, badago zerbait oso primitiboa, usaimenak idatzen duena. Bai, parte hartzerik hartu dezakegu, ez zaituztet ikusten, Bai, 10 minutu ditugu. Bai, hitza emango diogu bertan daudenei? Parte har dezaten? Kaixo. Mila esker, filmagatik. Bortxaketa hitz egin dugu, indarkeriaz eta bar, baina beste zerbaitetan zentratu nahiko nuke. Tentsioa eskertu nahi dizut, film osoan zer dagoen tensio hori, eta une zoragarriak mailan daudenean, lanpara bueltaka dabilenean, zoramen erabateko batean. Eta galdetu nahi dizuke, hildo horretatik, nola ulertzen zuen tensio hori, nola mantentzen duzun pertsonaren tensioa, arnasa hartzen usten ez dizuna. Niri personalki, edo ni motibatu ninduena izan zen, horixe lagundu egin nahi diogula, etengabe, ezin baituzu arnasa hartu, eta proposamen edorroiekin, basurdearena, odola, hori guztia. Horretaz pixka bat hitz egitea nahi nuke, eskerrik asko. Mila esker galderagatik. Lanpara horretik, hasieran, tentsioa, bai, tentsioa. Filmaren proposamenean zegoen, muntaketa lan handi bat egin du, Didakek, nik lagunduta, eta erritmoari laguntzen dio, ze, hasieran azkar abiatzen da, eta gero galga sartzen du, bortxaketarekin, eta gero ja berriro erritmo hartzen dut. Kamioi baten modura harrapatzen zaitu filmak, ezta? Eta hor, empatiarekin zerikusia dauka. Baina gidoitik muntaketa nahiko argi zegoen, da. Eta itotzearekin zeukan zerikusia, ez? Ikusleak
sentitzen duen hori, eta pozten naiz, hori lortu baldin badugu, ze gero erabaki batzuk hartzen genituen, eta beldurra eman zidaten, ez da. Ikusterakoan traumatikoa izan zen, baino gutxieneko sufrimendurako sarbide bat behar dugu. Erreparazioa hitz egiten baldin badugu, behar bada filmeak ez dizu emango erreparazio hori. Nik uste une argitsuren bat badaukala, baina, bueno, erreparaziorik ez zaizu etorriko, baina hortik etorriko den elkarrizketa, beste emakume batzuekin eta behar bada iritsiko da erreparazio moduko batera. Horregatik uste dute, filmean gauza batzuk gogorrak izan behar zutela. Apustu batzuk hor bat zeuden, deserosoak, indarkeriazkoak, ze sakontasunez hitz egin nahi dugu. Ze superazioaz hitz egitea ez da nahikoa jakin gabe zenbateraino den sakonekoa min hori. Bestela ezin dugu hurrengo urratsa egin. Niri ez dit balio, pertsonalki. Beste emakume batzuei ziurrago, bai ez, baino niri ez didate bestelako filmak, gainditu du, ze ondo honena da, ze polita, orain ere bizitza sexuala oso ona da, eta bar, ez. Nik uste dute oraindik ere minean sakondu beharra dagoela, eta behar da etzarete ados egongo, zenbatentzat traumatikoa izango da, hau ikustea, baina hor gaude nola baita esateko ez. Ez du mikrorik erabiltzen mahai buruak eta ezin diogu itzuli. Batzutan azaltzeko gauzak, azaltzeko behar sentitzen dut. Superaziora ez iristea filma, horrek ez du esan nahi berak gaindituko ez duenik, eta une horretan mutilagunarekin sexurik ezin badu izan, aurrerantzean izango ez duenik, ez, hori ere iritsiko da. Muntak eta aipatu duzu ze garrantzitsua den, ez da, film batean Mercedesekin pesatzen ari nan, Mercedes Moncada Andaluzian, ze garrantzitsua den muntatzaileen lana, ze kontatuko dizuezuei, ez da, zer esango dizuet, ofizio ezagutzen duzuen, oi. Muntaketari dagokionez, badago zerbait, uste dut ikuspegia dexente eraikitzen duela film batean, lehendik ere badator, ze bestelak idoia ez da zutik geratuko, baina uste dut ikuspegiari lotuta dagoela. Nina Menkesen film laburra aipatu beharko genukela, Brainwashing du izena. Eta nik dokumental hori Zimaren hitzaldi batean deskubritu nuen. Eta oso interesgarria ditu zitzaidan, ze kamera nun jarri erabakitzerakoan, hor ez dago soilik estetika, baita ikuspegia ere, ez, begirada feministatik dator, zenolako planoak aukeratzen dituzun, emakumeak baduten plano bat berarientzat bakarrik edo zabalagoak diren. Ze film bat egiterakoan, bai, erabaki asko hartzen dira, baino modu aktiboan gidoien hartu behar dira, ze gero filmaketan zehar, askotan ez duzu denborarik izaten, eta ez zuen beste aukera izaten hausnartzeko, baina dokumentala ikusi izana, horri buruz pentsatu izana, horre guztiak laguntzen dizu, ze gero filmaketan, ezin dituzu patxada zartu erabaki horrek garrantzitsua da, kamera nun jarri, nola adierazi, nola erakutsi emakumearen gorputza, eta bisualkiari naiz, bai argiare bai ez? Bai, maila ikusten dugu, fokua, argia hori dana. Erabaki horiek etengabe hartzen genituen, ez? Fokua nun jarriko dugu, norrari gara epaitzen, eta bar, eta bar. Eta, erabaki politikoa den ala ez, behar bada, batzuetan
bakarrik aterako dira, ez? Modu estetikoagoan egiten ari zarete, baina benetan pentsatzen duzun hori adierazten ari da. Bai, horregatik garrantzitsua dela, prestakuntza, ikerkuntza eta bar, zenbaitetan senak eramango zaitu. Azkar erabakitzen duzun une horretan, aurreko guzti hori egin baldin baduzu, hobeto joango dira, baina hala ere, okerreko erabakiak harditzakegu eta erabateko eskubidea daukagu, ez? Eta bueno, beste inor hartu nahi izbadu? Bai, nik bai. Mercedes Beatriz eskerrik asko, behatokian ordezkari izateagatikan, hori da daukagun honena, zuek horregotea. Filmari dagokionez, Gemma eta Mireia, niri gustatu zitzaidan, nola mantzen duten Alexen zatia, nik indarkeria sexuala nozitzen duten emakumeen lan egiten dut, gehien bat etorkinekin, eta indefentsioa bizi dute, errua, lotxa hori guztia adierazi duzu, asko gustatu zait. Iluna izatea ere gustatu zait, morboa bilatu gabe, indarkeria sexuala nozitu duen norbaitek ikusi nahi badu, baita ere, Alexek nola aurkitu duen bidea, medearen bidez eta antzerkiaren bidez. Gutxia gustatu zaidana, ikusle naizen aldetik, mendekua, nebaren aldetik, naiz eta, orain ondo azaldu duzun eta hobeto uler dezakedan, ez da egia oroar emakumeek, kasu bat edo bikenduta, mendekuarekin jokatzen dutenik. Beste era batera esortzizatzen dute denboraren bidez, seme-alaben bidez, bikotekide berri baten bidez, aurrera ateratzea lortzen dute kolektibitate horretan, feministetik beti ere garrantzitsua den horretatik, elkarri lagunduz, beraz gazi gozoa izan da niri geratu zaidan irudipena, baina tira, hau zure lana da, baina egia da hori ez dela gertatzen. Indarkeria sexuali dagokionez agresioa dago justiziaren aldetik, ez? Erasoa dago justiziaren aldetik, zu ez zara hor sartzen, jakina, filma etzelako horretan sartuko, baina egunerokoan gure emakumea, gure laguna, gure aizpak indarkeria edo birbiktimizazio erabatekoa jasaten dute justiziaren aldetik, Bartzelonako kasua hor dago, lehenbizikoetako bat, non esan zan, zuk ez duzu bortxaketerik jasan, ze zure galtzak oso estuak dira, eta lagundu beharko zenion galtza bio jaisten. Eskerrik asko. Bai, nahiko ados gaude, naiz eta bukaera modu ezberdinean irakurri duzun. Jakina filmak egiterakoan gure eskarmentutik abiatuta egiten ditugu eta mendekua hortzegoen buruan eukan. Nik nuen benetan hori egingo eta enukena inork nire izenean egiterik ere, baina filmean ez dizuet esango nondik diseinatu genuen amaiera hori, baina uste lotuta dagola etxitzearekin, ez etxipenarekin, alegia nebak lekuak kendu dio eta mendeku hartu du bere izenean. Eta dezepzio hori sentitzen nahi dugu. Barkatu ez dut dena kontatu nahi, baina izan ere hori ere beste indarkeria mota bata. Bai, amaiera hori, ez da asebetegarria, ez dugune, eta nahita eginda da horrela. Eta gero indarkeria instituzionalari dagokionez, beste film bat egin dezakenik bizi dudana azaltzeko, ez dut egingo, baina Bartzelonako audientzia nagusian, epai baten aurrean, oso gogorra izan zen, 18 urte nituen, eta oso gogorra da. Eta hori, amak epaitegietaran egiten zuela jakinik, eta aurretik ere epaiketa batera eraman ninduen, pixka bat zer zetorkidan ikusteko, eta nire abokatua bikaina zen, eta baina, eta epaitegia lan eginda ez zintuen urrunarazi, ez zituzan ez salaketa jartzeko, beti esan dit nik erabakitzeko salaketa jarrera ez, denbora guztian. Bai, baina, hor epaiketetan edo justizian sartzea ere bada, salaketa
ez jartzeak ere edo pentsatzeak ere, bueno, hor biktimazazio bat dago, konfiantza falta bat dago, bai, azkenean berak ez daki norden ere, hilabete batzuk gutxiago, eta usainmenagatik daki, eta hori gertatzen da poliziaren esena horretan ere, hor ere indarkeria handia zen, ze usain men horren gandikan, eta azkenean hor salaketa bat dago, jarri edo zalantzan dago, izan ere nola daki bere izan dela, eta gainera kulerak bota ditu, dutxatu da, egin beharrezten guztia egin du eta denek egiten dugu. Bai, eske bortxaketa gehienak ez dira salatzen, hori horrela da, eta zergatik ez? Zergatik emakumeek ez dute salaketa jartzen, hori da galdera. Zergatik ez? Sistema bera alakoa dela, egia da sisteman pertsona oso onak harrapatu ditut, baino sistema bera indarkeria erabiltzen du sistema bat, beste trauma bat, hau da, lehenik bortxaketaren trauma duzu eta gero epaiketa bera, sistema judiziala bera, bai? Eta gero gainera decepzioa eta sistema itxi hori ikusten dugu, eta hor deskonfiantza sortzen da demokrazian eta lagundu beharko gintuzketen instituzioetan. Baliabiderik gabe ezin dira gauzak konpondu. 20 segunduko galdera izan behar du hurrengo mahai inguruari lekua ezkentzeko. Eta gero agurtu egingo dut hau. Mikrofonoa erabili, mesedez, bestela etzegu soinua iristen kabinara eta ezin dugu interbentzio itzuli. Muchísimas gracias. Bueno, muchísimas gracias a todas. Seguimos. Eskerrik asko denoi eta aurrera egingo dugu gaurko programazioarekin.